erabakizu irudian ingurun? Zer erabakizu zen behar duen irudik hartzeko ere gutxak hartzeko? Kanpo atera, ez? Zer jetoria galdetza? Hemen hartuko duke. Kanpo aiunek dira. Aldatu dizute telefono konpainera? ¿Se va? Yo no tiene nunca. Que sí, que bueno. Es que eso era porque había muchos teléfonos, así, no sé. Al final, konektatu nintzen al wifi Bilbao. Bilbao wifi, kalekoa. Vale, plazakoa. Ordezu YouTubea? Du hemen, zen nahi zu? Linka pasatzen dit. Zer link nahi zu? Papilla. Linka, onena. Ni nola bakitatzen horren linka? Osa nik... Hau da? Hau. Aparte de eso... Nire joaren. A ver qué luz hay. ¿Y Atlético no?
Vale. No, venga. Sí, ya lo hiciste. Ese es rica. Ale mai muia zara, zuk ungo zaurrun argazi, duzuretik anpasetan da zu txigokatzea. Nik argazki bat edan zartu. Gero, garden, osamobi entara pasara ditu argazki. Zer? Zuk benen txigan presa azkazu? Hortik ilatzen, Horren argazi pasa izkazu, horrea pasan dituzu, menos. La compartes internet en un segundo, no va a llegar, bueno, está claro. Ni argazki, zure bitxio frez, belen zenbatxio. Hemen interneta bada, No? Vale, ja flipatzen nintzen. Hor txunere badago niretzat? Aurrera, ¿Qué iba a decir? Hori. Me ha seguido el luego. Bai? Comparte el archivo. Vale, hori, ¿veo? Zure mobiletik ibazintzen. Eta pasatzeiz las 4 fotos buenas y ya está. Este lado era locura, da. Berreun argazki. Hasierako argaziro jatu duzu gora-gorrak. Jende ugari bertan bat. Hola ez. Hola, animado, primerísimos primer planos, hemen erori da. Gore gotza posible? Bai? Hartu zehar gai vertikalen, oian.
Paso por ahí y las cojo. Vale.
Aukera bat dira hauteskunde hauek. Aukera bat Espainiako estatutik heltzen ari zaizkigun injustiziei aurre egiteko. Aukera bat ezker independentiston ordezkaritza handitzeko. Ahots indartsua behar dugu Madrilen. Espainiako estatuko gainontzeko sozialistekin batera aritzeko ahots indartsua. Joan den ostiralean, hain zuzen ere, aurrekaririk gabeko manifestu bat sinatu genuen herrialde katalanetako, Galizako eta Euskal Herriko sobiranistok. Gutxieneko programa da. Espainiako estatutik datozen bidegabekeriei aurre egiteko. Eta gure herriak eta beste komunitateak eszenatoki berri bat izan dezagun. Bere bilbidean zehar, ezker sobiranistak gauza bat erakutsi du. Hitzezkoak garela. Esaten dugun egiten dugu, eta egiten dugun esaten dugu. Eta hemen, hitzezkoak diren, gizon emakume batzuen ordezkaritza zabalban dugu, eta politiko-liki eszenatokira egotzeko esanen diegu, Nafarroko Parlamentuko ordezkaria ditugu. Hemen, ego daitezela mesedez, Bakartxo Ruiz, Adolfo Araiz eta Papi Peralta. Kongresurako hautagaiak behin pozuetarekin batera. Norbait baldin bada gure esena ordezkatzen duena, alegia indarra, kemena, ilusioa, hori bereziki sakandarron kemen hori den pozueta da. Norbait baldin bada txarrenari honena ateratzeko gai dena eta gezurrari egia nagusitzeko, hori dugu den pozueta, beraz hitz emanen dugu. Mila esker hemen egoteagatik eta benetan azken urte hauetan eta hilabete hauetan indarra handia jasotzen ari naiz, elkartasuna, babesa, maitasunak eta hortik ere nik hartzen dut indarra. Indarra eta benetan itxaropenaren. Horregatik, ja ikusten duzuen, indarra ez eta indartsunago eta benetan Madrilen egongo gara, baina zuen indarragatik. Mila esker. Anaitasunean egon ginenean, ez dakit egon zineten, baina anaitasunean egon ginen pixka baten metafora bat erabiltzen futbolarena. Nien naiz oso futbolzalea, baina nik uste dut baliogarria dela guk aipatu eta kontrastatu nahi duguna esateko. No soy muy futbolzale, pero la metáfora del fútbol me parece que nos va a ayudar a entender lo que queremos compartir aquí. Badakigu apirilean jokatu dugula zer esan. Partido bat importantea izan zen, baina egoera eta baldintzak ez zeuden gure aldekoak. Eta guk badakigu zer gertatzen da bertan. Badakigu epaileak eta epaileak bakarrik ez baita ere arbitroa erosita zegoela. Eta hori gertatzen denean, naiz eta ongi jokatu, naiz eta indar guztiak jarri, badakigu beraien alde aterako dela. Hala ere, guk ikusi genuen gure larrua utzi genuela, benetan jokatu genuela ondo, duintasunez,
Badakigu baita ere, ez dela bakarrik, osatzen genuen denon artean talde oso ona, eta denon artean, partido txukuna egin genuen. Naiz eta galdu, txukuna. Eta sensazio oso onarekin gelditu ginen. Eta ekipo onarekin ere, badakigu, laguntza teknikoak eta laguntza teknikoak ez bakarrik denon artean osatzen dugunak. Horretan ikusi dut genuen, denon artean atera genuen sensazioa izan zen hemen txapeldunak. Eta horrekin jarraitu behar dugu. Naiz eta partidu hori galdu, txapeldunak indarrak hartzen, taldea osatu eta aurrera hori da egiten duguna. Eta badakigu gainera gure historian hori egiten beti. Oraingoan beste partida bat daukagu, bigarrena. Eta oraingoan ere talde onarekin. Oraingoan talde onarekin, ze begira, hemen zaudeten zuek, eta zuek zarete taldearen partaideak, eta hori ez dugu inoiz ahaztu behar, zuek gabe ez garela zer, denok osatzen dugula talde hau, eta talde hau orain osatu dugu nazioarteko talde batekin. Nazioartekoak badakizuen nola duela aste bat pasa, egon ginela Barcelonan, eta Barcelonan osatu genuen nazioarteko talde bat. Talde hori Galizia, Katalunia eta Euskal Herriko partaidekin. Hori guretzako oso garrantzitsua da. Badakigu denon artean osatzen dugula taldeak, baina gaudela onenak. Eta hau ez da arraukeriaz edo hitz egitea. Badakigu indartsuak, itxaronpetsuak, badakigu egia eta badakigu gainera lortu nahi duguna duintasunez eta humiltasunez egingo dugula. Esta selección que hemos creado, esta selección conformada por participantes o taldekideak, ez dakit nola esan gazteleraz, jugadores y jugadoras que conforman este equipo que tenemos, que va a presentarse en Madrid, es un equipo que viene de Galicia, que viene de Cataluña y que viene de Euskal Herria. Y entre todos y todas tenemos además muy claro que vamos a tener fuerza para pedir, para exigir, para volver a traer la democracia, esa democracia que ha desaparecido desde hace mucho tiempo en el Estado español. También para completar esa democracia con el derecho a decidir de los pueblos. Parece que decidir entre las personas es difícil, no nos dejan, ya las libertades individuales están siendo ya olvidadas en este Estado y las libertades de los pueblos ya más que olvidadas, sepultadas. Horregatik ikusten dugu, osatu dugun taldeak indartsua izan behar dela eta argi azaldu behar garela Madrilen. Hemendik ere, komentatu nahi dut gauza bat, gaur galdetzen zidaten telebista batean agertzen iruditzen zitzaidan Kataluniako egoera. Kataluniako egoera alde batetik nik uste dut eta hori erantzun dut da arro sentitzeko. Eta ikusten dut ere gainera arro sentitzeko eta inbidiaz. Katalunian badago herri bat kalean. Katalunian badago herri bat argi daukala zer nahi duten. Eta gainera horrekin ere, bai ala bai eta modu batean edo bestean, kalean eta arlo desberdinetan borrokatu behar dutela. Eta ez bakarrik herria, ikusi behar dugu aniztasunetik nola dagoen osatuta. Horregatik inbidia sartzen dut. Hemen Euskal Herrian ere, bada garaia kalean egoteko, orain bai mugimendu feministarekin, bai pensionisten gaiarekin, bai Altsasukoen garaiarekin, hartu dugu berriro kalea, eta kalea argi eta garbi esan behar dugu gurea dela. Eta mantendu behar dugu gu kalean, eta baita ere mantendu behar dugu borroka instituzionala. Orduan Madrilen egotea oso garrantzitsua da. Horregatik, ikusita Katalunian zer dagoen, nik nahiko nukeen bidaltzea hemendik herrialde katalandarrari, benetan hemendik besarkada goxo bat eta indartsua. Eta bai, zuen aldetik, txalo bero bat.
besar hori eta besarkada gozo hori kalean borrokatzen jarduten diren egun batzai eta besteak baita jende horri. Eta baita ere nola ez, Kataluniako preso politikoentzat. Eta argi dugu, hitz egiten da asko Kataluniako preso politikoei buruz, eta badirudi hor bai badauden hor pertsona batzuk hasieratik egon zirenak eta ordezkari politikoak zein sozialak egon direla, baina preso politiko asko dago Katalunian gaur egun. Zerrenda zoritxarrez gero eta luzeago dago egiten, eta beraientzat ere besarkada gozo bat eta indarra. Esaten dugu Madrilen entzungo gaituztela, eta esaten dugu baita ere justizia aldarrikatuko dugula bertan. Eta benetako justizia behar dugu, benetako justizia. Eta justizia erraldoiak edo izkiz azpimarratuak. Euskal Herriak, Kataluniak eta Galiziak justizia behar dute. Behar dugu justizia, benetako justizia. Eta hori deitzen da gaur egun erabakitzeko eskubidea. Eta gaur egun hori deitzen da derecho a la autodeterminación. La realidad de los pueblos hoy, si estamos hablando de justicia, el derecho a decidir sobre el futuro tiene que ser inapelable, tiene que ser concretado. Ez gara inozoak, ez gara puntunak, ez gara zer esan, que somos ingenuas. Sabemos a quién tenemos delante, no es nuevo. Euskal Herria sabe que del Estado español no vamos, o va a ser muy difícil concretarse o recibir tanto justicia como democracia. La historia nos lo ha enseñado. Eta hala ere, esaten dugu, Espainia ez dituela gure herrien eskubideak aintzat hartzen eta hori ikusten dugu, baina horregatik argi dugu jarraituko dugula. Gaur elkarrizketa batean baita ere esaten zidaten, baina zuek erabaki bateak ez bazarete eta osatzen bada gobernu bat non zuek ezaudeten, zuek hor geratuko zarete, baztertuak, zertarako orduan Madrilera. Guk argi dugu, han egongo garela. Eta argi dugu, borrokatuko dugula. Eta argi dugu, badaudela arrazoi pilo bat egoteko Madrilen aurre egiten eskubideari, aurre egiten kentzen dizkiguten eskubide guzti horiei, eta argi dugu egon behar garela Madrilen. Eta libre bizitzeko gure erabakiak hartu behar ditugula libreki, hori ere argi dugu. Tenemos muy claro qué tipo de sociedad queremos para nosotras, para nosotros y para las generaciones venideras. Sabemos qué tipo de sociedad queremos para nuestros hijos e hijas. Y esta sociedad, desde luego, que se tiene que concretar entre una sociedad entre hombres y mujeres libres. Pero concretaría en el tema de la mujer. Las mujeres que sentimos miedo, las mujeres sí sentimos miedo, si las mujeres nos generan miedo, claramente es una expresión de que esta sociedad no es libre y no es justa. Y queremos una sociedad donde las mujeres tengamos posibilidad para desarrollar todas nuestras potencialidades, que son muchas, y donde podamos decidir también como personas sobre nuestros cuerpos, sobre nuestras sexualidades, en definitiva, sobre nuestro ser. Y esta es la sociedad que queremos concretar. También tenemos muy claro natura maitatzen dugula, argi dugu. Eta argi dugu urbasa, irati, bai basoak, bai ibaiak maite ditugula. Eta maite dugun natura hori nahi dugu zainduta eta nahi dugu baita ere kokatzea bai natura eta bai pertsonak gure jendarte erdigunean. Horregatik, badakigu eta argi dakigu zer nahi dugun. Badakigu preso politikoak gabeko jendarte bat behar dugula eta nahi dugula. Eta horregatik, justizia esaten dugunean, esaten ari gara preso politikoak etzeratzeko garaia dela. Argi eta garbi.
Etxeratzeko garaia dela. Eta baita ere, esaten dugu, jendarte honek pairatu duen gatazka politikoen ondorioak gainditzeko garaia dela. Argi dugu, aurrera egin behar dugu, aurrera begiratu behar dugu. Eta argi dugu ere, ez frankismoa, ez puneteroak, ez 36ko krimenak goraipatzen garaia dela. Hori ez da. Argi dugu ere, justiziaren bada langileon eskubideak babestea eta defendatzea. Eta justizia ez dela pensionistekin egiten ari dena. Estamos hablando de dignidad para las y los pensionistas. Estamos hablando de que puedan vivir dignamente. Y cuando hablamos de pensionistas, estamos hablando del presente, de muchas personas que han trabajado durante mucho tiempo y que se merecen, no por como si fuese un regalo excepcional, sino por derecho, se merecen una vida digna. Pero cuando estamos hablando de pensiones, estamos hablando también del futuro de nuestros hijos e hijas. Por eso, suelo repetir muchas veces, cuando se habla de los pensionistas, no es movilizaciones, manifestaciones, actos de los y las pensionistas. Son actos, movilizaciones de toda una sociedad que quiere vivir dignamente y en justicia social. Argi dugu ere, justizia eta eskubide sozialak onartzea eta babestu behar dugula. Baita ere, esan behar dugu, Nafarroan frankistak eta Vox eta presenten eta Vox eta frankistak aurkezten direla. Eta agian norbaitek esango du, baina beraien zerrendak eta ez dituzte hemen Nafarroan aurkeztu. En Navarra, los franquistas de Vox se presentan de mano de UPN, de PP y de Ciudadanos. No tenemos ninguna duda. Están presentes. No necesitan presentar su zerrenda propia, su lista propia. Tenemos muy claro, y me llama la atención cuando últimamente se están escuchando comentarios que dicen que a ver dónde estaban estos y que a ver este tipo de comentarios que hacen sobre diferentes temas. Estos mensajes que han maquillado otros y otras en otros tiempos, pero que no podemos olvidar. Oie hor zeuden, eta oie esaten zutena beste aldera egiten zuten beste batzuek. Bestela gogoratuko dizuet. Ez dakit gogoratuko duzuen, baina Antsoainen badago abortatzeko edo abortok egiten dituen klinika bat. Eta ez dakit gogoratuko duzuen nola egiten ziten, antolatzen ziren mezak. Eta ez dakit ostiralero, ostegunero, egiten zituzten mezak. Eta begira hau sorpresa ikusi garenean cuando vimos que el dueño, quien regía esa clínica en la que se estaban realizando abortos, que por cierto era un servicio que las navarras necesitábamos, pues el dueño era alguien que estaba en Vox. Qué falta de ética tienen, cómo están jugando con nosotros y con nosotras. También no podemos olvidar las campañas despiadadas que en sus tiempos han hecho contra las icastolas y contra institutos del modelo D, diciendo que estábamos o que estaban adoctrinando. Y entonces muchos y muchas miraron hacia un lado y eran los mismos que están ahora en la derechona, en Navarra Suma. Y ya por dejar de poner ejemplos, pero me parece importante, no podemos olvidar también con respecto a Escolai, como Esparza, ¿qué dijo sobre un programa de coeducación que ayuda a que la población nos podamos ir formando y podamos mirar al futuro desde un planteamiento de igualdad? Cómo Esparza hizo los mismos comentarios que Vox hace en otras comunidades. Por eso no necesitan una lista propia. Navarra Suma es la lista de los franquistas y de Vox, claramente. Bukatzeko, ez luzatzeko gehiago, argi dugu, behar dugula Madrilen ahotsa indartsua, Nafarroko ahotsa indartsua, aurre egiteko politikak hauei, eta batez ere
ikusteko bai Nafarroko soberanistak, abertzaleak, demokratak eta aurrerakoiak badugula agotza. Eta agotz hori izango dela Euskal Herria Bildukoak. Argi dugu. Beraz, animo, benetan aurrean erronka itzela dugu, benetan, baina ez gara ikitzen. Erronkak itzelak ditugunean indartsuak jartzen gara. Nik behintzat sensazio hori sentitu dut Altsasuko gaiarekin beti zaplastako handiak jaso ditugunean, niri egin didatena izan da are eta indartsuagoa sentitzea. Arrazoi gehiagorekin jartzen garelako. Gure seme-alabei eta berriz ere sortu behar dugu gizarte bat justuago, libreago, herri bat libre izango dena, eta argi dugu ez gaituztela nahi Madrilen, hori erakutsi diguten. Ez dutela gure botoak erabakigarriak izatea nahi. Guk argi dugu ere, pues si no quieren tanja, van a tener tanja en media, argi dugu ere. Eta badakigu ez garela lasaitu behar, inkestak oso emaitzak onak ematen dizkigutela, hori egia da, baina ez garela erlajatu behar, ziurtatu behar dugu jaso genuela, jaso genituen emaitzak ere oso onak izan ziren, historikoak, baina hori bermatu behar dugu, lotu behar dugu. Eta hori, baino nik esango nuke, 1500 2000 boto gehiago lotu behar ditugu. Orduan, hori da gure erronka. Atzo, ayer en Elizondo, comentaba a un areto que estaba también lleno que tenéis que salir con un compromiso. Y ese compromiso es que tenéis que conseguir, por lo menos cada persona que estáis aquí, otra persona que diga que ahora merece la pena, que antes no votó Euskal Herria Bildu, o que por sus razones, todas respetables, pero que ahora va a votar Euskal Herria Bildu porque ve que es la única fuerza soberanista de izquierdas o la voz de Navarra que tiene posibilidades de conseguir un escaño en Madrid. Eta horregatik, aurrera, oraingoan baietz, geldi ezina garelako, eta osasuna, maitasuna eta askatasuna. Gora zuek. Nafarroa etorri dena gure zerrenda eta zerrendaburua babestera eta Nafar guztioi indarra ematera. Beraz, igo daia, Armandotik. Neska bat igoko zen, horrela egiten dute ateia egotzera. Hori bada ere eredu ez bakarri matxista, eta nahiko klasista. Bueno, gaude hauteskunde Espainiar batzuetan, eta guk askotan aipatu izan dugu Espainiar hauteskundeak daudenean logika politikoari jarraituz, komenigarria izango zela menpekoa den herri batean, zapaldua dagoen herri batean, gure arteko lehiarik ez egotea, eta lehia beti ere estatuarekin planteatzen. Ezker independentistak urteak darama esaten, estatuaren hauteskundeak edo estatuko hauteskundeak direnean, ez duela merezi gure arteko lehia bat osatzea edo ekiditzea, baizik eta estatua parean dugunez, indarra metatzea eta dena batera jutea izango zela hoberena. Baina gaur interpelatu egin gaituzte. Eta 3 probintzietako lehendakariak interpelazio bat egin digu, guri eta beste alderdi batzuei. Eta esaten dut 3 probintzietako lehendakariak interpelatu gaituela Euskal Herrian 3 lehendakari daudelako. Eta askotan hori batzukan eta toki askotan ahaztu egiten da. Euskal Herrian bada lehendakari bat 3 probintzietan,
bada lehendakari bat Nafarroan, eta bada lehendakari bat Laburdi, Basen Nafarroa eta Xuberuan, eta beraz 3 lehendakari daude. Eta 3 probintzietako lehendakaria galdetu digu, faltan botatzen gula gure ahotsa, zer eta beste egunean Voxeko kide bat, Falange Espainola denaz Vox. Mehatxatu zure ilegalizazioarekin eta hori gure nolabaiteko iritzia jakin nahi dula. Pentsatu ongi, jakin nahi du ze pentsatzen duen guk ilegalizazioaren inguruan. Eta guk errespeto guztiarekin esaten diogu lehendakariari, 3 probintzietako lehendakariari. Betu guk, zure ilegalizazioa sortatuko balitz, ez genuke sekulan esango, biktimismoa egiten ari zaretela. Hori suertatuko balitz, ez genuke sekula esango, zuek kanpaina elektoral bat egiten ari zaretela. Eta guk sekulan ez genuke gauza bat egingo. Zuek ilegalak izango bazinateke, ezker independentistak herri honetan etzuen bere burua aurkeztuko inongo hauteskundetan duintasunagatik eta elkartasun abertzaleagatik. Uste dut horrekin nahiko garbi gelditzen dela zer egiteko prest gauden batzuk eta zer egin zuten beste batzuk. Kanpainaren azken txampan sartu gara eta egia da pozik gaudela. Jendea ikusten dugu aretoak betetzen dituela. 4 hilabetetan berriz ere txapa berdina entzutera, ia berdina entzutera, eta horrek badu bere meritoa, baina jendea ikusten dugu aktibatua, gu pozik gaude, ikusten dugulako hauteskunde hauetara indarrez sartu garela. Indarrarekin, arrazoiakin, argudioekin, eta berriz ere patio politikoa mugitzera sartu garela. Jendea aktibatua ikusten dugu, eta jendea pozik ikusten dugu, eta jendea ilusioz beterik ikusten dugu. Eta uste dugu hori dela importanteena. Lehenengo batalla hauteskunde batzuetan hori dela. Eta hori da irabazi beharrekoa. Urnetara jun baino lehenago, jende aktibatua, konfiantzarekin, pozik behar dugu. Eta hori lortu dugu. Gainera, indar posizio batean gatoz. Azkenengo aste luzeetan, gauza asko hartatu dira Euskal Herrian, eta horre frogatu egiten du Euskal Herria badela bere burua antolatua duen herri bat, eta kalean dagoen herri bat. Bueno, beste egunean Iruñan ikusi genuen sekulako manifestaldia Altsasuko gazten defentsan, baina Bizkaia metaleko greba eduki dugu, jardunaldi feministak ere burutu dira, presoen aldeko manifestazioak eta dinamikak ere hor daude, beraz herri antolatua eta bere burua ongi antolatua duen herri bat gara. Eta beraz, horrek esan nahi du, bigarren batalla bat ere irabazita daukagula. Ez gaude bakarrik aktibatuak eta pozik, gaude antolatuak eta kaberan. Eta nik uste dut hori oso importantea dela. Beste egunean esaten genuen, eta hau erderaz esango den, bazegoela soziologo frantses bat oso importantea, ezkerrekoa, sozialista, den ingurukoa esaten zuna, las sociedades modernas necesitan más democracias de liberación que democracias de representación. Eta gu guztiz bat gatoz horrekin, askapenerako demokrazia behar ditugu. Jendeak dituen zapalkuntzei aurre egingo dioten demokraziak behar ditugu. Eta hori izan nahi du Euskal Errepublika. Alde batetik, askapenerako demokrazia bat oinarrituko duen eszenatoki politiko berri bat. Nafar estadua izan zenaren jarraipena izan nahi duena. Gure herriak mantentzen dituen eta defendatzen dituen balore aurrerakoiak, feministak, ekologistak, soberanistak ordezkatzen dituena. Esa es la república que queremos construir. Una dinámica, una república más de liberación que de representación, que representen los valores más progresistas de este país, los valores que ya son mayoritarios. Valores feministas, ecologistas, soberanistas, autodeterministas, favorables a la independencia de la República y a la libertad de los presos. Eta hori da egin nahi duguna. Eta horretan gauza bat esan nahi dugu. Gure errepublikan fascistak ilegalak izango dira. Gure errepublikan Alemanian bezala nazismoa debekatua dago. Y lo que hay que hacer en el Estado español es ilegalizar al franquismo. Eso es lo que tienen que hacer. Zeren eta hori ez badute egiten badakigu ze kalitatezko demokraziak bizi garen.
Zer eta importantena ez da ataud bat ateratzea Valle de los Caidosetik. Importanteena da frankismoa ateratzea instituzio guztietatik eta tamalez frankistaz beteriko demokrazia bat da Espainiar Estatuan dagoena. Eta gure republikan fascistak ez dira egongo. Horregatik askotan esaten dugu, prozesu soberanistak Katalunian eta Euskal Herrian badute abantaila bat, beste parlamentu batzuk ez dutena, eta da, gure parlamentuetan zero fascistak daude. Bai, batzuk esango digute, Espainiarrei buruz hitz egiten ari gara. Badira Nafarroan batzuk, bai, baina UPN-koak dira. Ez dira PP-koak, Mosekoak, ero Ciudadanasekoak. Ez dut esango hobeak ero txarragoak direnik, baina mengoak dira. Eta horren esaten duguna da, gure parlamentuetan, gure republikaren estatu eta estrukturetan, ez ditugu onartuko fascistarik. Fascistak Euskal Herritik kanpo gelditzen dira. Ez guk nahi dugulako, jendeak ez dietelako bozka ematen. Eta orain berriz ere frogatuko dugu hori. Bide horretan tarteko helburuak behar dira. Eta indarrak bildu. Hace falta objetivos intermedios en el y sobre todo, unir fuerzas. Guk aspaldi esaten ari gara. Egoera historiko larri batean gaude. Eta beraz, zer egin du historikoki langile movimenduak alako egoera larri baten aurrean egonda? Egon denean, historikoki, indarrak bildu. Eta indarrak bildu gutxieneko programa baten inguruan. Ez maximoen programa baten inguruan. Gutxieneko programa baten inguruan. Eta Euskal Herria Bilduk indarrak metatu egiten ditu. Pasaden kanpainan esaten genuen, ezkerrak badu arazoa, eskolara juntzenean, kenketa oso ongi ikasi zuen, eta zatiketa ere bai. Baina geiketa eta biderketa nolabait ere ez zuen gainditu. Guk ezkerra gea, baina biderkatu eta gehitu egiten duen ezkerra izan nahi dugu. Zergaitik, momentu historiko larri honetan, beharrezkoa delako indarrak metatu eta gutxieneko programak defendatzea. Autoritarismoaren aurrean eta rezesio ekonomiko berri baten aurrean. Hori da egiten duguna. Eta Euskal Herria Bilduk ez du esaten, egin egiten du. Zergatik hemen aipatu izan duen bezala, gu badaukagu birtute bat, eta da egiten duguna esaten dugu, eta esaten duguna egiten dugu. Eta horregatik egin dugu Bartzelonan adierazpen hori. Adierazpen hori oso importantea da. Bere garaian eskerrarekin egin genuen aliantza bat, eta benegarekin ere bai, Europara hauteskundeetarako. Orain, kupetik PDK-tara denak sinatu dugu gutxieneko programa bat. Eta gutxieneko programa horretan badakizute zeintzu dira puntua. Ez ditut errepikatuko. Autodeterminazioa, presoak, politika sozial aurrerakoiak eta bat. Eta zer labur biltzen du programa horrek? Finean, zer da programa hori? ¿Qué es el programa de mínimos que ha permitido que desde la SCUP a Euskal Herria Bildu, pasando por el PDCAT, hayamos suscrito ese programa en Barcelona? Un programa que rompe definitivamente con la herencia del que sacaron del Valle de los Caídos. Porque lo importante no es que le sacaran a él, lo importante es que se rompa definitivamente con su herencia. Y para eso, otra vez, al fascismo y al franquismo se le va a quebrar desde el soberanismo. Ez dago beste biderik. Eta hori da egin duguna. Eta etxean ere indarrak metatzen ditugu. Kultura politiko ezberdinetako jendea gaude momentu honetan Euskal Herria Bildu. Eta hori balore bada, zaindu beharreko balore bada, guk indarrak metatu nahi ditugu. Ez dugu Euskal Herria Bildu murriztu, zabaldu nahi dugu. Euskal Herria Bildu herri honetan dauden soberanista eta aurrerakoi guztien etxea izan behar da. Eta hori izan behar da gure proiektua. Eta gure ambizioa, zertarako bidean asko zobeto ibiliko garelako, gehiago baldin bagera eta anitzagoak baldin bagera. Zen eta finean lagunak, hemen baloren arteko talka bat besterik ez dago. Baloreak oso importanteak dira. Ez dago jendarte alternatiborik, balore alternatiboak ez badaude. Eta guz zorionez, urteak daramagu landatzen balore alternatiboak herri honetan. Batzuk sakonago eta beste batzuk arinago, baina baloreak landatzen ari gara eta fruituak jasotzen ari gara. Eta balore horietatik proiektu askatzaile bat
behar du herri honek. Proiektu askatzaile bat oinarri horietan eta balore horietan oinarrituta. Eta horretan gaude lanean, eta gure ustez hori da egin beharrekoa. Badira gure baloreak, eta badira parean jarri nahi dizkiguten baloreak. Balore atzerakoiak, balore matxistak, ezberdintasunen aldeko baloreak, balore homofoboak, balore inposatzaileak, uniformatzaileak, horiek dira eskubiak ordezkatzen dituen baloreak. Eta guk horien parean balore alternatiboak ditugu. Egun da 55 ez, guk autodeterminazioa aldarrikatzen dugu. Politika sozial neoliberalak ez, guk politika aurrerakoi eta sozial aldarrikatzen ditugu. Presoak eta kartzelak ez, askatasuna eta presoen askatasuna aldarrikatzen dugu. Guk natura maite dugu, guk beste erabatetako jendarte bat nahi dugu. Jakin badakigulako, hori posible dela eta Euskal Herrian posible dela egitea. Eta nire ustez Nafarroan eta Araban, gehien bat, baina Euskal Herri osoak, momentu honetan ez dizuegu sigla batetarako bozka eskatzen. Haratago goaz. No estamos pidiendo el voto para una sigla política. Siglas políticas hay muchas. Estamos pidiendo algo más. Estamos pidiendo el voto para un programa de ruptura con la herencia del franquismo, que es el que suscribimos en Barcelona. Y estamos pidiendo el voto para unos valores alternativos a los que representan la represión y a los que representa la contrarreforma antidemocrática. Y estamos pensando que Bel Pozueta representa esos valores alternativos. Y que el voto en Nafarroa, como en Araba, con Iñaki, es un voto que está muy claro, es un voto fácil de entender. Ero eskubia, ero gu, ero fatxak, ero gu. Eta gu konbentzituta gaude. Balore batzuk ordezkatzen dituela Belek. Feminismo ordezkatzen du, emakumea da. Injustiziaren ikurra, injustiziaren aurkako ikurra da, ezkerrekoa da, abertzalea, independentista. Eta bere parean daudena, beste balore batzuk ordezkatzen dituzte. Eta beraz guretzat oso garbia da, autua. Autua oso erretza da, ez da sigla bat, simbolo bat da, balore batzuk dira. Berak ordezkatzen dituen balore alternatiboak. Eta horregatik eskatzen dugu berarentzat botoa. Oraingoan bai. Oraingoan kongresuan egongo delako, eta oraingoan kongresuko tribunatik esango duelako, hemen askotan esan dituen gauzak eta egia. Borobila, bere aurpegira, fascisten aurpegira, beti egin dugun bezala. Por eso, desde Euskal Herria Bildu queremos hacer una reflexión, que es, no estamos pidiendo el voto para unas siglas, siglas hay muchas. Siglas hay muchas y algunos nos hemos presentado ya en tantas que ya hemos perdido la cuenta. Lo que estamos pidiendo es el voto para una persona que representa unos valores alternativos a los de la contrarreforma. Estamos pidiendo el voto para una persona como Bel en Nafarroa o como Iñaki en Araba, que representa los valores feministas, ecologistas, soberanistas, independentistas. A una mujer que levanta la bandera contra la injusticia en Altsasu y contra las injusticias en general. Estamos pidiendo que esta mujer pueda estar en el Congreso de los Diputados para decirles a ellos y a ellas, allí, mirándoles a los ojos, lo que son y cuáles son nuestras verdades y cuáles son sus miserias. Y por eso nuestro voto en Nafarroa tiene que estar claro, porque no hay opción. O nosotros y nosotras. Que esta vez no solamente hay que sacar 1.500 votos más, hay que sacar 5.000 votos más. Hay que sacar el máximo de votos más. Porque que Bel Pozueta esté en el Congreso sería una magnífica noticia en términos políticos, pero sería una magnífica noticia en términos de justicia poética. Y por lo tanto este es el esfuerzo que os pidamos que hagáis. No hay que pedir el voto para Bildu, hay que pedir el voto para unos valores alternativos y para unos valores que representa Bel Pozueta en Navarra, porque son ellos o somos nosotros. Y a esto es a lo que os queremos animar. Ero bukatzen juteko, askotan esaten delakoa. Ni gutxienez askotan esaten du. Zergatik goaz Madrilera, berriz ere esango dugu. Gu Madrilera goaz presoak Euskal Herrira ekartzen. Nosotros y nosotras vamos para que ellos y ellas vengan. Este es
uno de los grandes objetivos de nuestra presencia en Madrid. Nosotros vamos a Madrid, gu Madrilera goaz, egunen batean ez juteko. Hori delako gure xedea. Gure bokazioa ez da etengabean Madrilera jutea, alderantziz. Gure bokazioa da egunen batean Madrilen enbaxada bat irekitzea. Eta euskaldunok Madrilen hitz egin behar dugunean, enbajadoreak hitz egitea. Eta gu ere bagoaz, eta bukatzeko, beste batzuei ere bidea erakusteko. Indar okupatzailei ere esateko, bidea erakutsita dutela, hemendik alde egiteko behingoa. También vamos a Madrid, no solamente para abrir un día una embajada, o para que ellos y ellas vengan, sino también para decirle a las fuerzas de ocupación que nosotros les señalamos el camino. Nosotros vamos para un día no ir y ellos se tienen que ir para no volver nunca más. Bueno, Euskal Herria está Kita